Kaixo egunon, lehen hezkuntzako irakasle bezala aurkeztu naute, baina hor ikusten dituzuen lanbide guztia horiek ere, argazkilaria, dendaria, dekoratzailea, aktoresa, artista, hori guztia ere izan naiz. Donostiarra naiz, 7 anaia-arreben artean 5. Eta famili guztietan bezala, eukitzen dugu gure etiketak edo fama, ezta? Ni txikitan nintzen ume ameslaria, lotxatia, oso sensiblea, argia, azkarra, artista marraztea pila bat gustatzen zitzaidan, alaia, oso despistatua eta pixka desordenatua, irudimen eta sormen handiko umea, oso ongi dena, baina nerabezarora iritsi zen eta eskola porrota. Aldaketa, umetik nerabezarora ez nuen bat ere ondo eraman. Ahul sentitzen nintzen, bai fisikoki, bai nortasun aldetik. Gainera, insomnioa nuen, ez nuen lo egiten gauetan, eta horrek eragina izan zuen ikasketetan. DBH lau 3 aldiz egin nuen. Eta azkenean ez nuen gainditu. BUP zen garai hartan, 2. BUP. Orduan, nire amari esker, berak salbatu ninduen, bideratu ninduen lanbide heziketara. Artea eta dekorazioa. Klaseak arratsalde ziren, orduan alnun goizetan lo egin, eta gainera marrazketa eta margoketan zegon oinarritua. Eta asko kostatu zitzaidan, baino 5 urtetan lortu nuen goi mailako teknikari tituloa. Oraindik jarraitzen nuen sensible, ez nuen nire burua aurkitzen. Eta erabaki nuen Londresea jutea, oper modura lehenengo eta gero zerbitzari. Han bola bat pasa eta joan nintzen Nueva Yorkera, oraindik Euskal Herritik urrutiago. New Yorken abentura bat izan zen. 4 urte pasa nituenan, zoragarriak, joan nintzen ere motxilakin, xoxa gutxi batzuekin, eta lanbide heziketako tituloari esker, lortu nun sartzea New School Universityn. Eta han ikasi nun bideoa, dokumentalak egiteko, eta film production 16 milimetrotako pelikulak egiten. Hori guztia ordaintzeko 4 urtetan lanbide ezberdinak eukin nituen. Hosteleritzan lan desberdinak, gero denda batean, gero hori ikusten duzue Code Check, hori da aberatzen diskoteka batean, berokia gordetzeagatik, ordaintzen ninduten, holako lan xelebreak, telebistan txalo egiteagatik ere ordaintzen ninduten, extra bezala pelikuletan eta horrelakoak. 4 urte horietan gertatu zen dorre bikien atake terrorista ere. Ni bizi nintzen justo ondoan, teiatutik ikusten ziren dorreak, eta nahiko gogorra izan zen, ere bizilaguna bertan hiltzen, eta aldatu zen pixka giroa Nueva Yorken, polizia pila bat, eta gero baimenak, bisadoak, hasi ziren pixka bat zailtzen. Orduan niri ez ziaten bisadoa eman, azken urtean. Eta erabaki nuen joatea Nueva Yorketik, baina oraindikan urrutiago. Joan nintzen Costa Ricara. Karibera joan nintzen, paradisura bizitzea. Bai, hor dago. Costa Rican nire enpresa propioa ireki nuen, ikasitakoarekin Nueva Yorken, Purita Dinamita, bideo eta argazkilari zerbitzuak. Eta han iragarkiak, erreportaiak, ezkontzak ere egiten genitun. Hasieran ni bakarri nintzen, baina gero 3 langile izatera iritsi ginen. Eta 4 urte horietan bidaiatu nuen Ertamerika guztitik, aztu zaite esatea, baino nire semearen aita, hor dago, ezagutu nuen ere bai. Eta bitartean, hemen Euskal Herrian, nire aizpa guztiak irakasleak zian. Eta nire ama eta izeba ere, danak irakasleak, eta nire amak esaten zian. Euskal Herrira bueltatzen zeanean eta magisteritza ikasten dezunean, errexena izango da zuretzat inglesa ikastea. Eta nik esaten nion, ni Euskal Herrira ez naiz bueltatuko. Eta magisteritza ere gutxiago ni irakasle ez. Gertatu zen 2007an, haurdun gelditu nintzen,
eta jan eramazkin 9 urte kabitik kanpo edo. Eta nahi izan nuen umea euki familia artean, goxo. Eta zertan hasi nintzen ikasten, magisteritza eta gainera ingelesean. Orduan, egin kaso, zuen amei noizbenka behintzat, badut hemen instalatua olako bola de kristal bat edo radar bat, eta gero oposaketak egin nituen eta atzerriko hizkuntzako irakasle naiz, funtzionari, ordu ezkerostik. Eta ez da hor bukatzen ere bidea. Jarraitu dut beti ikasten, egin dut master bat neuropsikologian, beste bat psikologia transpersonalean. Eta gero nire alderdi artistikoa beti jarraitu dut garatzen. Gatz Basatia izeneko kultura elkartea sortu nuen eta partaidetako bat naiz. Ikastaroak, ikuskizunak eta formakuntza tailerrak ere eskaintzen ditugu, ume nerabe eta helduentzat, sormen bidaiak beti ere enfoke neurodidaktiko batekin. Eta gaur egun ere, hau guztia jarraitzen dut egiten, beti jarraitu dut bidaiatzen, beti. Osa, aldudanean, irakasle izan da, udan beti ospa jarraitu dut bidaiatzen, eta orain unibertsitateko lan zerrendetan sartu naiz, magistaritzan espero dut klaseak ematen hastea, 2 asignaturetan daukat aukera, gero nire semeak zuen adina dauka, 16 urte, eta hori, nerabe baten ama izateareko tokatzen zait, arraunean aritzen naiz ere, pila gustatzen zait, Endaian bizi naiz, orduan Endaika ekipoarekin, eta etorkizunak zer ekarriko dian, ez dakit, baina ni besoak zabalik, beti bizitzari zuku ateratzeko eta denbora aprobetxatzeko, eta orain zuei tokatzen zaizue bidea aukeratzea. Eta, hemen 2 mezu emango izkizuet. Lehena, batzuk aukeratu dezute zuen bidea, beste batzuk oraindik ezakizue agian, agian asmatu dezute, agian ez, baina ez du inporta gehiagi. Beti dago bide bat hartu eta asmatzen ez baezue, emango izue giltza beste bide batera. Eta gainera ikasiko dezute pila bat. Orduan ez agobiatu, hartu bide bat, eta ikusiko da, begiranik lanbide heziketa dekoratzaile desastre bat naiz, baina horrek eman zian giltza eta ibilbide polit bat. Eta bigarren mezua, aprobetxatu aukerak. Gaur egun daukazue Erasmus izenekoa, eta aprobetxatu. Bidaiatzeko, ikasteko, nik ez nuen aukera izan, eta, nahiko gogorra izan zen, batzuetan, adibidez Nueva Yorkera joan nintzen motxilakin, oso diru gutxi, erreserba neukan hostel batean 3 edo 4 egunetarako, eta lehenengo egunetik lana bilatzea joan nintzen, logela bat, oso garestia zen, eta lortu nuen, baina zuek ez daukazute zertan hortik pasa beharrik eta aprobetxatu. Bidaiatu, ikasi, beti ere beste realitate batzuk ezagutzea barrutik, aberasten du pila bat. Eta zuen nortasuna indartuko du pila bat. Orduan, hori da mi esker entzutagatik. Eta galdera bat egin nahi zuet, hor ikusitu zuen lanbide guzti horietatik, zerekin uste zue irabazi dudala diru gehien. Alde batetik, igual blokeka jarriko ditugu, alde batetik irakasle hezkuntzan, bestea Purita Dinamitan ere enpresakin, hosteleritza ere, artista bezala, kultura elkarteakin, eta gero beste lan xelebre horiek, telebistan txaloiteagatik, berokia gordetzagatik aberatzen diskotekan. Orduan, lehenengoa irakasle bezala, zein pentsatzen du, altsaskoa? Nere enpresarekin, Purita Dinamita, bai. Bai, nahiko. Hosteleritzan, zein zen laugarrena, artista modura, kultura elkartea,
Hortik amaten bat, bale? Eta bosgarrena lan xelebre horiek? Bale, asmatu dut zute. Berokia gordetzeagatik diskoteka horretan kriston dirutza ordaintzen zuten. Orduan, bueno, besterik gabe.